Ezin naiteke zurekin gehiago geratu. Ate magikoa! Utzi zezue bakean, ez duzuekin jolastu nahi. Baina, nik Shizuka benetan maite badut, badakit nik gabe hobeto egongo dela. Eta ezkondu egingo zara, ez da? Jaiko zeukan izena. Jaiko! Zer diozu, Nobita? Ume txikien moduan hitz egiten duzu. Naiz umean. Lehengo eguneko galderaren erantzuna, baietza da. Harekin ezkontzea erabaki duzu, eta uste dut erabaki zuzena dela. Esaidazu nik gabe moldatzen jakingo duzula. Doraiaki pasteltxoak! Stand by me, Doraemon.